animaleak nogabeen lan baten eta aurkezpen egon. Poliptero, canelidok, equinodermok, cnidariok, artropok, moluscok, bivalviok eta horren barrundaren animalekoz. Poliptero. Zaku itxura dute, sustratura finkatuta bizi dira, horregatik dute guztiek mugitzeko ezitasun. Taldeak edo koloniak eratzen diren zuntzak elkartez. Gehienak bigunak eta malguak dira. Gehien landaretzat hartzen dituzte poriferoak, baina animaleak dira. Ura iragaziz elikatzen dira. Poriferoak heterotrofoak dira, hau da, beste izaki bizien batzuz elikatzen dira. Beraien azalean dituzten poro txiki batzuen bidez arnasten dute. Ugalketa sexuala eta asexuala egiten dute. Gehienak Mugimendua? ezin dute mugitu. Poriferoak normalean belakek deitzen zaien. Esponja batzuk direlako. Beraien gorputzeko bilateralak gelatina bezalako azal batez osatuta daude eta kolore askokoak dira. Espezie batzuetan esponja hori pozentsua da. Zigzag moduan mugitzen dira. Lur guztia dagoen lekuan bizi dira. 4 urte eta erdi bizi daitezke gutxi gorabehera. Animalia askok jaten dituzte, A eta E bitaminak dituzte. Adibide bat. Batzuk ugalketa sexuala dute, eta beste batzuk asexuala. Hanka txiki batzuen esker mugitzen dira. Itsasoan bizi dira. 7.000 espezie daude bizi eta 2.000 desagertu dira. Uretako trikoa, uretako pepinoa eta itsasizarra dira familikoak. Adibide. Azpian
Guztia 10 zentimetro orduko bakarrik mugitzen dira. Anemona uretan bizi da, Mediterraneo itsasoan eta ekialdeko ozeano Atlantikoetan, baita ere itsaso tropikaletan. Gizakiok anemonak eta lore anemonak asko nahasten ditu. Biek oso kolore bitxiak dituztela. Anemonaren familikoak anemona tubo eta anemona rosa dira. Lanak anemona dira, baina bere kolore eta itxuraren gandik desberdintzen dira. Koralak, kolore eta forma askotakoak izan daitezke. Baita ere gogorrak izan daitezke. Koralak arabijalak dira, eta zooplanktonak eta planktonak jaten dituzte. Koralak azaletik hartzen du arnasa, horri arnasketak uranera biltzen zaio. Koralak ugalketa sexuala dutenen hazia botatzen dute eta emeak hartu egiten dira, eta asexuala denean emafroditak deitzen dira. Mugimendua mugatu ala, sustraiek eusten diotelako. Itsasoaren ondoan bizi dira. Disolbatutako kalzioa filtratzeko adibidea dute. Adibide batzuk fungida eta fagidae dira. Artropoden artean gorputza ezaugarri mota ezberdinak daude. Arachnida, bi gorputz zatitan erretzita daude eta 8 hanka dituzte. Krustazioak, 3 gorputz zatitan erretzita daude eta 10 hanka dituzte. Mendiarroak, eusaude eta bidezako morgan ezagutzen dira eta intsektoak, 3 gorputz zati ezberdinetan erretzita daude eta 6 hanka ditu. Era askotaren erikatzen dira, belarjaleak, aragijaleak, pakajaleak, pelosajaleak. Artropodo guztiak biriketarik hartzen dute arnas. Bi modutan egoatzen dira, sexualki eta asexualki. Artropodoak oinez igeri arteetan eta arrastaka biltzen dira. Artropodak itsasoan, lur lehorrean eta ingurune aeroetan biltzen dira. Artean, milioi bat espeziea baino gehiago deskribatu dira. Armiarma, karamarroa, entzangoa eta tximeleta. Intsektuen gorputzak bi armeta hiru hanka hegal pare batez osatuta dago. Intsektu bakoitzak aldaura konkretu batekin elikatzen da. Intsektuen arnas hartzeko oso berezia da, ez dago bolumen handiak hartzen duen animalia. Trake sistema batez heltzen da oxigena oso kanpoki zelulatara. Intsektuak modu askotara ugaltzen dira. Igeri, korrika, edan egiten dute. Intsektuak leku guztietara egoten dute. Leku guztietan aurkitu daitezke gehien eta guztira ikustera. Gehiagoren tamaina aldatu antzematen dituzte euskaltzen. Intsektu batzuk 30 zentimetrora iritsi daitezke. Matxin saltoa, monumentatakoa herria eta tximeleta. Horiek dira batzuk. Arachnida, gorputza zepalotara txotartomenarekin zatituta dute. Kelizeroak dituzte. Kelizeroak askazoko zegariak dira eta pelikantoak. Bi parku ahoaren dira. 8 hanka dituzte eta lehorreko animaliak dira. Arrakakin arabijala dira, gehienetan podia sartzen dira arrakakin. Arnasa, trakea berezi batzuetatik hartzen dute. Arachnidak ugalketa sexuala dute. Beraien hanka txikiekin mugitzen dira. Arachnidak askotan bizi ditzakete, hobetan arboletan. Jarri dugun bitxikeria, hau da, eskorpidean lakastak eta miarmak batera biltzen direla. Amironetako animaliak haude dira, armiarma eskorpideak eta lakastak.
Argi bizia jaten dute. Batzuk sarraskijaleak dira. Barelak eta bi pare antena dituzte. Tankien bidez arnastu duten artropodoak dira. Ugalketa sexuala da, arre eta animalien artean. 10 oinekin mugitzen dira. Gehienak itsasokoak dira. Marea artean bizi dira. Badaude lehorrekoak ere. Gazteak direnean Naupois izeneko larva osatzen dute. 77.000 espezie bizi dira munduan, tamaina denetako. Hasi mikrauterik eta 4 metroko Japoniar armearmak karamarro ikaragarri dena. Familia honetako animaliak hauek dira, adibidez. Otorrana, karamarroa eta abar. Miriapodak. Beraiek 10.000 hanka dituzte. Zazpireundor horreita 10 baino gehiago hanka dituzte. 10 baino gutxiago ere badituzte. Gainera, diantena simple eta begi bakunak. Sekatutako hostoez eta barazkiez elikatzen dira. Hauek espirakuletatik hartzen dute arnasa. Tragetan dauden zerreztuak dira. Miriapodak karabatatik jaiotzen dira. Horregatik oinpaloak dira. Miriapodak araigijaleak eta belarjaleak dira. Araigijaleak mugimendu azkarra behar dute eta belarjaleak ez dute mugimendu azkarren behar. Hauek argi hostoetan, usteltzenaren denboretan bizi dira. Miriapodak argiengatik beldurtu egiten dira. Familia honetako animalia batzuk euzangoa eta minazangoa dira. Moluskoaren informazioa ematera gatoz. Jakin duzu zuen molusko taldearen barruan 3 talde daudela. Gastropodak, zefalopodak eta bivalvoak. Moluskoak. Ez dituzte hankakarra baina ez guztiek. Batzuek maskorra dute babesteko defenditzeko, beste batzuek berriz ez. Gorputza berdina dute. Gehienak belarjaleak dira. Moluskoak oviparoak dira. Lehorrekoak arrastaka ibiltzen dira. Gaur egun 9.000 espezie bizi dira. 70.000 espezie desagerturik daude. Familia honetako animaliak hauek dira. Barazki, joarra, marra, itsasizarra, itsaskanakuna eta abar. Naskorra esan da nahiz eta hainbat burua, denbora, hankak eta irara dituzte. Elikadurei dagokionez,
itxita dukitzeko giharrak berak dituzte. Bibalue, uretan dauden elikagaia zakatzen bidez botatzen dituzte. Bibraketatik arnasten dute. Animale hauek ogibaroak dira. Emeak bere arrautza zaintzen ditu beraiek helduak izan arte. Mugitzen direnean oso kaldira ibiltzen dira, batzuek lehorren eta beste batzuek uretan. Denek ondara dagoen tokietan bizi dira, baina gehienek ondararen azpian. Tamaina desberdintakoak dira eta kolore askotakoak. Batzuak 2 milimetro neurtu dezakete, gainera ez dute bururik. Familia honetako animaliak, muskilloak, txirrak,